ni eta nik dio dana. Ezer naiz, enaiz ezer, espada naizena. Ni nahi naizena, bai naizena ez, ez naizena. Ni naiz nirez, nire borondatez, naizenaren borondatez eta virtutez, nire pensamentuen eta sentimentuen indarrez. Bidean nago, hain lege gogorra, hain ordenamentu eskapu gabekoa, bukaera batera. Ara noa eta enaiz bildurzen ez, enaiz bildurzen ez, enaiz bildurzen ez. Dena doa estenaren bidean eta egun batean ezer ez da izanen, espada ezer estena. Ez, bai, ni nahi naizena, enaiz ezer espada naizena, eta egun batean nire enaiz ezer izanen, espada enaizena, ez izanen enaizena. Eta hau da, bai eta ez, orain eta beti eta lehen, nik diodana, naizena eta diodana, enaizena eta izizen dudana. Nire pensamentuen graziak eta virtutez, bai, naizena, diodana.